Proiektuak jasotzen dituen jarduketak gauzatuta, auzoare atseginagoa, seguragoa eta irisgarriagoa izango dugu, oinezkontzako esparruak indartuko baititugu. Azken finean, auzotarren bizikalitatea hobetuko dugu eta auzoko salerosleentzat ere onura ekarriko du. Eta horrez gainera, proiektuaren partedun egin nahi ditugu auzotarrak beraiek, eta nola, azken batean gaur inauguratzen dugun erakusketa xume honetan bertan paratu dugun kutxa honen bitartez. Bertan, herritarrek beren iritzi eta ekarpenak utzi ahal izango dituzte proiektuari buruzkoak jakina. Eta aparkamentuaren arazoari ere irtenbide bat eman nahi diogunez, Manuel Gaintza plazaren lurrazpiko aparkalekoa eraikiz. Algortan txandatze sistemako lehenengo aparkalekoa izango da, egoilar eta abonatuentzat eta aparkaleko honen bitartez ere merkatarientzako ere mezu garbi bat bideratu nahi dugu, laguntza eta babesaren mezua, noski.